www.radiogoccia.info. Eta hogeiko apirilan, sorpresoak COVID-19 dinamika abian jarri genuen, salatzeko pandemia honen kudeaketari begira hartzen ari ziren neurriak presoen eskubideak urratzen zituztela. Iaz txosten batean genuen Iruñako espetxeko egoera zein zen salatzeko eta Iruñeko espetxean ez dauden Nafarroko presoen egoera zein zen salatzeko eta gaur eguneratua ekarri dugu. Hau dira, atera ditugun ondorioak eta ditugun aldarriak. Presoak espetxetik ateratzea osasun neurri eraginkorrena delako. Iruñeko espetxean berehala aurrez aurreko bisitak berrezartzea. Irtera baimenen ondoren itzultzen diren presoei isolamendu aldia kentzea. Txertatu diren presoen eta txertatu ez diren presoen arteko diskriminaziorik ez egotea. Eta Iruñeko espetxean ez dauden Nafarroako presoak hala nahi badute Iruñeko espetxera ekartzea.